Gure unibertsitate sistemak bere kalitate agentzia propioa dauka, Unibask du izena agentziak. Joan den asteartean, agentzia honen gobernu kontseiluko bilera izan dugu, eta bertan aztertu dugu agentzia honen, Unibasken eta Espainiako agentziaren artean, Espainiako agentzia aneka da, prestatu duten aurre akordio bat. Aurre akordio horren arabera, Unibaskek egingo dituen irakasle laboralen ebaluazioa, beren ikerketa jardueraren ebaluazioa, aitortua izango da, egongo da, estatu osoan. Anekak horrela aitortuko duelako. Honek bere biziko garrantzia du, oso importantea delako gure irakasleentzat, gure irakasle laboralentzat, beren ikerketarekin lotutako merituak hemendik kanpo ere aitortuak izatea. Proiektu desberdinetara aurkeztu ahal izateko eta baita joan nahi izango balute hemendik kanpora beste toki batean lan egiteko, horrela aitortuak egongo lirateke haiek egindako merituak. Asteazkenean Donostian izan ginen, ZIK nanoguneren egoitzan, han sortu dutelako, beste atal bat sortu dutelako. Atal honi dorre kuantikoa deitu diote, eta horrela deitu diote hain zuzen teknologia kuantikoak garatuko dituztelako, txip kuantikoak garatuko dituztelako. Txip hauek silizioan oinarrituta daude, hau da beste txip arruntak oinarrituta dauden material berean, eta Eusko Jaurlaritzarentzat honek esan nahi duena da beste urrats bat ematen dugula gure estrategia kuantikoan, bide desberdinak daramatzagulako alor honetan aurrera egiteko. Alde batetik dugu IBM-ren sistentzu ordenagailua jada gure ikertzaileak erabiltzen ari direnak, eta ez alde batetik kasu honetan erabiltzea baino egiten dorre kuantiko horretan egiten eta egingo dutena txip kuantiko berriak garatzea izango delako.